hola, finito. Ez, guazen aurrera. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Zer da, txanda aldaketa dator. Txanda, poliki. Eskerrik asko. Urrengo arte. Gaztetxo, momentu honetan korrika mazortzen protagonista nagusi, Aimar. Bueno, orain taldea txikitu da, baina kementu zatozte. Ian, lekukoa jaso. Ian, nor da bestea, beste hau nor da. Hartu lekukoa, jaso lekukoa. Milak asko, korrikaren alde. Lasai, Oskar, lasai. Badugu de... Tira. Atzetik ere bazatoz bizikleta zaleak. Haupa Aimar, erakutsi guztiei. Etorkizuna zuen esku dago. Jarrotasunez. Lekukoari eragin jarrotasunez. Euskararen lekukoa, Baionaraino, Oskarren eskuetan. Euskal Herrian. Ia Bartzina entzun. Bartzina entzun. Ala bedi. Ia laizter batetan Nafarroa Euskaldun dugun. Baina, orduanean, entrenatuta zaude ya. Talde txikia baina onak. Talde txikia baina trebeak, jaiua. Tipi-tapa. Guazen aurrera. Aldu zuen aurrian, Zuen arrimora. Minutxu batzuk errekuperatzen baditzugu, baina zotz, sasoi betian zaudete. Tipi-tapa. Ene, astu egin zait, agur Andoni, agur Aimar. Tipi-tapa. Hemen gaude. Agur. Eko sondo hartu dau korrika 18. Ikusgarria izan da, unkigarria, jendetza handia.